Herria astekariak 80 urte bete ditu, eta itxura aldatu dator 2025. Euskal Herriko astekaririk zaharrenetarikoa da, eta zutabe nagusiak euskara eta bolondesak izaten jarraitzen dute. Proiektu aurrera eramaten dutenekin egongo gara gaurko saioan. Arratsaldeon ikusentzuleok, Beskoitzetik agurtzen dugu gaurko saioa ere. Robles Arangiz familiak Manu Robles Arangiz fundazioari doaintzan utzi diolako neratzean dagoen etxe hau, eta bertan proiektu esanguratsu bat aurrera eramango dute. Ongi etorri Parraldearen orenera. 53 urte betetzen dira gaur Manu Robles Arangiz militante historikoa zendu zenetik. Urte muga esanguratsua duela egun gutxi batzuk, bere familia etxeak eskuz aldatu duelako bere sinesmenei jarraipen bat emateko helburuz. Hain zuzen, Manu Robles familiak Beskoitzeko Lekueder familia etxea doaintzan Manu Robles Arangiz fundazioari eman dio formakuntza zentro bat eraikitzeko. Espalditik familia aipatu genuen orain dela 20 bat urte, ze egin behar zen egun bateari etxe honekin zertan bokatu garrikin nuen eta etorri zen orain dela 10 bat urte edo fundazioa, elak fundazioa sortu zuen. Eta orduan egin oberena fundazioari ematea, eta fundazioak segituko du, etxea segituko du, enesorlekua gainera, hortaz biziki konten naiz. Eta gero gazte hauek fundazioekoa eta bizi eta eraikikoak eta egiten dute, lan ederra egiten duten bezala, eta joan txina. Eskertzeko da familia batek hautatzea militantziari eta eskolegiaren eraikuntzan ari diren elkarteei eskaintzea etxe hori sigurtatzeko azkenean beti interes orokorreko tresna bat izanen dela. Manu Robles Arangizek 1957an erosi zuen Beskoitzen kokatutako etxea. Beren semek gogoratu duten bezala lehen urteak bizirauteko auzokoen laguntza ezinbestekoa izan zitzaien. 11 seme-alaben sorlekua izan da, hala nola Estitxu kantaria, Ugutz umoregilea eta baita Irkus margolariarena ere. Baina horretaz gain, Bigarren Gerla Mundialaren garaian ere Alsaz-Lojen sareko soldadu aliatuen gordelekua izan zen. Euskal Herriko historiali lotutako gertakari horiek ere lekua izango dute zalantzarik gabe Manu Robles Arangizek sortuko duen zentroan. Hain zuzen, proiektuaren baitan etxebizitza bat, logela kolektibo bat, bilkura gela, jantokia, sukaldea eta baita museo baten eraikuntza aurreikusia dago. Nahi dugu formakuntza zentroaz aparte, beraz lehenik etxea moldatuko dugu taldeen egizibitzeko gaitasuna izaiteko, baina nahi dugu ere Robles Arangiz familiak eskolegiari egin dion ekarpenaren eta etxe unen historioaren memoria bat ere landu etxe hontan eta memoria leku bat izaitea. Artxibo zentro bat izanen da ere, bereziki enbata eta Robles Arangiz fundazioaren artxiboak hemen gordeko ditugu. Familiak azpimarratu duenez, doaintzaren sedea da Euskal Herriaren aldeko borrokaren ahaleginak fundazioarekin segi dezatela. Eta ez da bakarrik etxearen transmisio bat, baina ere Manu Robles Arangizen borrokaren eta idealen transmisio bat, eta familiak berak eraman duen lanaren eta egin duen ekarpenaren transmisio bat, eta guk hildo hortatik segitzeko asmoa dugu, eta erran bezala leku hau tresna bat izanen da biharko eskolegiaren eraikuntzan ari diren mugimenduentzat. Berak egin zuen erresistentzia lanak eta itzuela dominarik ez diruri behar hartu nahi, eta itzuela euskaldunaz berezik errantzuen eskolduna izelako. Eta beraz, ideia hori segituz, dugu familiak absolutoki behar dugu etxea mantendu, eta ez bakarri mantendu, etxeari eman beste bultzada bat, berak egin zuen borroka guztia eta segidezan. Gogela Euskadiko gazteri berria, Euskadi bakarra da, gure aberria. Herria astekariak 80 urte bete ditu eta itxura aldatuta dator 2025an. Paperezko astekariaren logo aldatu dugu, jendugu hori dela aldaketa handiena, eta gero gehitu ditugu bizpairu gauzatiki edo detaile batzu aldatuak izan dira astekari barnean, baina lehen urgia da gehien aldatu dena, gehitua izan da ere argibidea, eta gero barnean joko bat gehitua izan da.
Ustegunero argitaratzen den aldizkari hau soldatapeko bilangilek eta 40 bolondresek osatzen dute. Gero badu laguntzaile, kolaboratzaile sarri handi bat eta horiek, kolaboratzaile horiek egiten dute funski kaseta. Hastapenetik izan dira bolondresak herriaren bihotza euskara bezalaxe. Bakizu herriak iraunduela 80 urtez eta orain zure esku dela ere aterabideak edo beste bide batzu atxematea beste 80 urtez iraundezan edo gehiago ere. Eta denek dakigu ez dela biziki erresa gaur egungo prentsara idatziaren egoera eta euskaraz pentsatzot oraindik zailagoa dela. Baina pentsatzen dut desafio bat dela eta aterabideak atxeman behar direla. Nola jendeak emaiten duen, nola eskaintzen duen bere denbora egian idazteko eta ikusiz jendea zoin atxikia den eta euskararen alde bojokatzen da, euskara erdigunean emaiten du. Euskararen ahnasgunea da eta Ipar Euskal Herrian gainera olako astekare izaitea simbolikoki ere azkarra da. Denak baitakigu zein den gaur egungo euskararen egoera eta Ipar Euskal Herrian gainera. Beraz, tresna biziki importantea da euskarak iraundezan eta euskara tresna importantea da herriak iraundezan baita ere. 1944ko urrian sortua garai zailetan, baina euskaltzaleen sustenguz 7.000 harpidedun izatera ere iritsi ziren. Gerla garaia zen, papera suhur zen, ezin atxemanez, baimenak maiten zuzten eta kentzen zuzten eta negoziatziat beti joan behar zen, eta hola intzinatu da eta emeki zituen arazo guziak gainditu ditu, 10 bat urteren buruan 7.000 bat harpidedun bat zituen. Orduan justuki zen Algeriako gerla garaia, hortan Pierre Larzabel batek artikulu kronika zorroz batzuk idatzi zituen Algeriako gerlaren kontra, hortan herria auzitan emana izan zen. Urteen poderioz emazteek geroz eta toki gehiago hartu dute herrian. Uzaz herria egonda gizonen eskutan, eta badu mendela orden bat, nonbaitan emazteak sartzen ari direla gero eta gehiago, eta kasetaria erran duzun bezala emazte gazte bat, 20 urte ditu. Aintzineko redakzio burua emazte bat zen, mena neok zan da baratz, administrazio kontseiluan emazteek osatzen dute gehiengoa, beraz, zinez aldaketa handia da, eta emazteek ekarki dute, jendea ez bada ere baitez badau hartzen ekartzen duten ikusten dut, artikulua idazteko moldean eta gai bati egokitzeko moldean eta beste zerbait ekarki dute, eta hori niretzat biziki baiko jada. Egun, sare sozialetara saltoa ere eman dute eta gaien aldetik ere zabalagoak eta sozialagoak dira. Hala ere, jendeak beti maite ditu batik bat euren herrietako albisteak irakurtzea. Jendeak herria maite duela sustut horregatik, egia da ez dela usutan aipatzen, adibidez barnealdeko herritikien berri eta herria irakurtzen denean ukaitean dira berri horiek, eta egia da sortzeak, heriotzeak edo gertatu diren ekintzak edo etortzekoak diren itzorduak, eta egia da herritikiei ere uzten zaiela tokia. Urte osoko harpidetzak 70 euro balio ditu Euskal Herriko aldizkari zaharrenetakoa den herriak bizirik jarrai dezan. Azken aldiz belarra benetan oldartu zenetik pasa dira urte batzuk, eta hortzadarrak ere ongi etorria eman nahi izan dio lagun zaharrari astelen goizeko egun sentian oilarrak bezala gandorra altxa duenean. Jolivac c'était en 2020, après elle est revenue 2 ou 3 fois de belarra handi bat ikusi genuen azkena 2020an izan zela dio, gerora bizpahiru aldiz agertu izan dela, baina ez orduan erakutsi zuen boterearekin. Eta bistan da honek ikuspina handia sortu duela Lehorrean, baina baita uretan ere. Et il y a beaucoup de monde à l'eau par contre aujourd'hui, c'est un peu étonnant. Jende asko dagoela dio, harrigarria dela, normalean ez dela horren beste jende izaten. 2020an belarra 15 metroko garaierara iritsi zen, eta aurten 10 eta 14 artean ibili dela dio aditu honek, naiz eta un peu peut-être déçu, on s'attendait à avoir plus gros aujourd'hui. Gehiago ere espero zuela dion nahiko atxeka betuta. Baina naturak bere arauak ditu eta baita belarrak ere. Berau ikusteko olatu handia, konfiziente altua eta ahal bada hego-ekialdeko haizea behar direla dio. Olatuak bere aurpegirik ederrena erakutsi dezan.
batzuek gertutik ikusi nahi izan dutena. C'était joli. Alors je m'approche pas trop près quand même parce qu'avec le Ederra izan dela, baina bada ez dela gehiegi gerturatu dio. Gehiago gerturatu nahiko luketen surlariak ere badaude naiz eta... Non, jamais. J'aimerais bien, mais... Oraingoz sekula egin ez duten eta... En tant que surfeur, ça fait toujours plaisir de voir des belles vagues. Baita sekula egiteko itxaropenik gabe, kideen eta olatuen ikuskizunaz gozatzen dutenak urruti eta lehorretik bada ere. C'est hyper agréable de la regarder au large. Eta ikuskizun eder horren irudiekin utziko zaituztegu gaur Nikola Leperk, bere dronarekin filmatutako irudi hauekin. Izan ongi, eta bihar arte.